hogeita mar urte betetzen ditugun honetan, Pailazo talde bezala. Nahi genuen, hogeita mar urte hau, Bizkaia Borobila izan zedin, zerbait berezia egitea, eta berezia guretzat da Juan Mari Irigoyenekin disko liburu hau kaleratzea. Bere ibilbidean zehar liburu asko idatzi ditu, eta liburu horien tartean badago Metak eta Kometak izeneko olerki liburua, aspaldian gure eskutara iritsi izana, eta esan genuen, kontxo, hemen egin daiteke zerbait musikarekin batera eta Pailazokin batera, eta hogeita hamar urte urrena betetzen dugu honetan. Ba, opari bat egin genion Juan Mariri eta opari bat egin genion gure buruari eta denoi. Kasu honetan, bere olerkiak ahots abesti bilakatuta. Idazle bihurri aur zirikatzaile horren atzean nor da Juan Mari. Eta horrengo jo genuen Maider Irigoyenen gana, haren iloan gana. Eta galdetu genion, Maider, nor da Juan Mari Irigoyen? Ziur dakidan bakarra da ni. Poz-pozik ibiltzen aizela berarekin eta beste guztientza xelebrekeria diren gauza dibertigarri asko irakasten dizkidala. Ia san oso esperientzi polita izan da, asko disfrutatu dut, eta bueno, ba, osabakine ba, elkarrekin egoteko ere aukera eskaini dit. Juan Mari Irigoyenen testuen ahots izatea niretzako bizitzaren emaitzari garrantarikoa izan da. Juan Mariren testu horietan, zuhaiz ia ezilkorra, ileskorra, esango nuke, eta testu horiei nik ahotsa jartzeak ematen dit, ni ere ileskorra naizela, edo alegia ez diala ardura hilda ere. Norbaitek segiko du, zuhaitz adarrean, zintzilik, bizirik, edo hilik. Arbola nahi nuke izan. Udazkenak joa izan ondoren, udaberriaren itxaropena bizi ahal izateko. Juan Mari, batez behar zuri eskerrak ematea, bueno, bagizue musikatzen duzunean zerbait, lehendabizi testuak hartu behar dituzu, barneratzen zaiatu behartzea pixka bat barneratu, sentitu eta hori, bueno, pues, alegin du pixka bat musikaren bidez, ere, bueno, pues, pixka bat enkajatzea, ez, testoa eta musika, eta... Gusto handiz, ba, izaten ditugu gan, garaten, ba, dizke, ba, Xabik ametxe musika jartzen balin badie, ba, guk pixka bat gauzatu egiten dugu musika hori, eta egiten dugu, ba, diskan bihurtu, ba, mundu guztiak eta Euskal Herriko aurrek batez ere, ba, musika hori bere eskuetan ari izan dezaten, ez? Hasieratik hurbildu zianean, bueno, hau, kuadri hau, gure gana, ba, aitak argi eukizun, ingo zula, batetik, ba, aspaldiko lagunak ditugulako, beraiekin ere bideon bat egina da olendik ere, eta bestetik, ba, Juan Mari ere aspaldiko laguna dulako, eta, bueno, ba, hori bat zalako, ba, testoi eirudea jartzea, ez? Kasu honetan, lantzeko eraba batzuten izan da, hitz konkretuei eutxita edo ritiraka ilustrazio lan hori egin da, eta beste batzutan, era poetikoago batean, ez? Zerbait berezien egin genuen, eta pozik gaude horregatik ere, zure berezia zerrelako.